Aita Mari salbamendu itsasontzia misio baterako prest da, baina zailtasunak oraindik ere asko dira eta egoera zein den jakiteko Aramarriora etorri gara. Itzordu egin dugu Izaskun Arriaranekin, erizain voluntarioa salbamenduko itsasontzian dakizuen moduan. Izaskun, kaixo. Kaixo. Tira, esandakoa, ez, itsasontzia prest da, tripulazioa ere prest da, baina zailtasunak oraindik ere badaude. Zeintzuk dira une honetan? Bueno, ohiko bezala, misio baten aurretik, prestakuntza guztia egin behar da, behin tripulazioa prest, itsasontzia prest, inspekzioa eskatu behar da, atera baino lehenago, eta beti bezala despatxoa eskatu beharra dago, ez? Badakizu hori dela baimen bat, beti nabegatzen ateratzeko, eta nora edo helburukin azaldu beharra dagoena, ez? Eskaera horren aurrean, badakizu moduen, abenduan eskatu ziguten mesedez itxaroteko, ez eskatzeko despatxorik, misiorik prestatzeko, Italian zegoen, ez jakintasun eta aldaketa guztien aurrean ezakigulako Italia nola jokatuko zauen eta ze eragin eduki alzezaken horrek Espainiako, badakizu moduen, bere banderan kategorian eta segurtasun zentzu horretan, ez? Orduan, itxaron genduen, baina orain, dana prest, berriz eskatzeko asmotan gaude, eta horrez gain, zailtasun gehiago etorri diez Italian eman diezen azkenengo aldaketa batzukin. Ontsa galdetuko dizute aldaketa horien inguruan, barkua nun da momentu honetan? Barkua momentu honetan Binarozen dau, Castellonen, dakizu moduen beti Burriana eta Binaroz tarte horretan egoten da, beraiek beti laguntza eskaini digutelako, erakunde ezberdinoi, eta esan bezala tripulazioa ja prest dago, eta azkenengo lanak eman, eta zain ja noiz inspekzioa eskatu eta despatxoa eskatu. Italiara bueltatuta esan zenuten gobernu aldaketa etzala alde izango eta holatxe gertatzen ari da, ezta? Zer nolako traba berri jaso duzue? Dakitzu moduen azaro bukaeran eroia dekreto berri bat jarri zuen, atera zuten, horre ja zaildu ziguten guri katutxo bat daukagu hemen. Zaildu ziguten asko porturatze prozesu hori, porturatze selektibo bat egin beharra zegoen beraien esanetan, eta hori giza eskubide oso urrun dago, jendea oso gaizki pasa zuen, batzu porturatu eta besteak ez, eta ez zuten arrazoi horiek ulertzen. Hori bertan berak geratu zen, ze ikusten zen etzala posibleola izatea eta legezkan pesagola. Baina orain beste dekretu bat atera dute. Eta dekretu honek beste bi zailtasune dakartza, ez? Bat da misiora ateratzen garenien erreskatea egin, lehengo erreskatea egin eta portua eskatu behar dela lehenbailen. Kasu honetan, Aita Marik ez da alako txarra Aita Marindako, ze guk 150 pertsona bakarrik hartu lekego, orduan, inleike erreskate bat eta portua eskatu. Baina beste itsasontzie, 400 edo 500 pertsona hartu lekez, ez? Orduan beraien dako, izugarrizko kaltia da eta da desgaste ekonomikoa pertsonarena, erreskate batein pentsa 90 pertsona eta hartu eta portura joan behar izatea, ez? Orduan, hau da, ondo ulertzeko, ezin duzue bidean laguntza behar duen jendea topoatu ezkero, horrek barkura igo. Horrek bi arazo hori da. Bat da, ezin duzula erreskate gune horretan jarraitu, egun gehiagotan, pentsa 400 edo 500 pertsonara heldu arte, eta beste bada, behin erreskate bat egin da ero, portu horretarantz bideratzen zoiezen bitartean, beste untzi bat bilatu ezkero zer egin, ez? O erreskate hori egin ezkero zer gertatuko lintzaken. Eta hori benetan arazo larria da, ze horre erabaki basaiak hartu behar dago, ez? Guk argi daukau erreskatatu beharko litzakela, baina ez dakigu ze ondorio esan ditzake. Ondorioak esan dituzte, isunak egon leikez, eta isunak aparte itxasorentziaren blokeoa, ez? Eta horretorriko litzake benetako eragin negatiboa. Eta bien bitartean, jendeak jarraitzen du Mediterraneoa zeharkatzeko alegin horretan, eta jarraitzen du itotzen, ez da? Hori da, berria jasotzen gabiz, itsasontzi ezberdinek 400 eta 500 pertsonatako erreskatak egin dituzte, abenduan eduki zituzten 14-15 egun portuaren zain, eta orain aldaketa honekin ikusi gauena da beste zailtasuna gehiago eta ematen dituzte portuak asko zurrunago. Lehen hegoaldean ematen zituzten, Siziliako hegoaldean eta orain Siziliako iparraldean eta baita ere Europan, ez? Italiako kostaldean. Horrek suposatzen da, 3 edo 4 egun navegazio luzatzen dauela asko porturatzea eta gainera eguraldi oso txarrakin, jende guzti hori berriz arriskuan jartzen duzula, ez? Eta beti izaten gau, nahiko bide zaila daukie beraien herrialdetatik Libiako infernua bizi, horrez gain oraindik behartzen ditugu bidai arriskutsu hauek egitera, behin erreskatatu
eta berriz arriskuan jarri eta zailtasun guzti hauekin aurkitzea. Eta gero dago asilo eskaera itsasontzitik bertatik egiteko neurri berria edo exigentzia berria, ez da? Bai, aukera moduan, gaina aurkeztu dauez, eta ez da aukera bat, ez? Hor bi arazo handi da, batetik tripulazioa, ez kapitaina, ez daudela prest elkarrezketa hauek egiteko behar bezala, hor ja beraien eskubideak bebai murrizten gabiz, eta beste bat ez dauela interpreterik, ez interpreterik, ez jentea prest prozesu guzti hori behar bezala egiteko, eta horri beriz beraien kalte doiaz bebai, ez? Bueno, tripulazioa okerrezpanago 15 bat lagunekin osatzen da, ez da? Jarraitzen duzue hola funtzionatzen? Bai, 13-15, hor joten da pixkatxo bat emisioaren arabera, bere horietatik 8 profesionala diez, 7 kapitaina, marinelak eta makinetako arduradunak, sukaldaria, profesionalen barruan doia, eta ja bestiak diez voluntarioak. Mediku, erizain, 2 pertsona reskate lanetan aritzen dienak, eta kazetari bat edo 2 emisioaren arabera. Tia, 2017tik ari zarete salbamentu lan hauek egiten, egoerak zer esango zenuke, obereztu inez da? Ez ikusi duzue, ze neurri hartzen da bilen Italia, eta ez da Italia bakarrik, ikusten gauen bai da, Europa, gero eta errekurtso gehiago, ero indar gehiago da bilela egiten mugak zorrosten eta zailtzen, honek eragiten dauena da, jende gehiago, bidai arriskutsu guzti hauek egitera behartua izatea, eta gu ez ginakela egon beharko lauan lan hau egiten, ez? Hau ez da gure lan hau egin beharko leuke Europak. Eta ez leuke egin beharko benetan utziko bageniei danai libre bidaiatzen, guk bidaiatzen gauen moduen, ez? Tira, eta negua dator, eta negua gogortu egiten ditu baldintzak, baina horrek ez ditu gelditzen Mediterraneo gurutzatzeko alegin horretan. Guke misioak izan ditugu bai udan eta bai neguan. Eta batzutan uste zu, guraldi txarra egiten dau eta ez diz ateratko, eta ateratzen diez, eta aldiz joaten zaudan da guraldi ona dago eta aterako diez, eta ez diz ateratzen. Beraiek jan desesperatuta daz, eta ez dau ez behiratzen ez eguraldia, ez ezer askok ez dakite igeri, ez dau itxasoa ikusi sekula, eta ez dakite norantz doiezen bez, ez? Eta bestakile itxasontzi bat eramaten ere, ez? Orduan beraiek ez daukia ez galtzeko, ez? Orduan itxasoratzen diez, zeo zer hobe baten bila, ez? Bueno, zuek egiten duzu salbamentu lana, hori da ezagutzen duguna, baino ere sentsibilizazio lan handia. Azkenean zuek zarete gure begiak Mediterraneoan, hori ere garrantzitsua da. Bai, ni beti izate dut, ez? Gu joaten gare eta igual han pasatzen baldin bagau 10 edo 8 egun, eta igual erreskate bateaz bakarrik hitz egiten da, ez? Erreskatatu dauela 98 pertsona, baina ez da hori bakarrik, ez da han zer bizi zen gauen, zenbat dei izan gauen, zenbat untzitara heldu garen eta zenbatera ez garen heldu, zenbat untzi geratu dizen laguntza gabe, desagertu dien edo berriz bueltatuak izan diezen Libiara, eta hori da benetan zuei heldu behar zaizuena, guztioi heldu behar dana, eta jakin beharra dauena, ez? Bestela, erreskate bat egin dauta oso ondo, baina hango egoera jakin da. Eta nik uste dut, misio baten barruan lan hori oso garrantzitsua dela, eta gero ona etorrita, hori da mesua bialdi behar dana jendiei, ez? Eta gero, pixkat eskatu, gizartea altzatzeko ikusten gauen egoera horren aurka, ez? Bueno, Gabonetan egin dituzue hainbat ekintza, zuen presentzia egonda, hainbat azokatan eta hainbat lekutan. Abenduan egintzen duten ere, elkartasun kontzertu bat Korrontzirekin, ez da, pozik izandako erantzunarekin? Oso pozik. Egia esan, topera egon zan, Arriaga, izugarrizko lan polita izan zen, ze azkenien ez dakit izan zen 14 edo 15 herri ezberdinetako dantzataldeak egon ziren, bakoitza bere abestia prestatu aurreko lana egin, ara joan eta tentzein aurrak barne gainera aurrengo eguna eskola eguna izan da, eta izugarrizko unkigarria izan zen, eta jende guztionek indau lan hori voluntario lan bat izan dabe bai, horregatik ez da ingarrantzitsua bakarrik itxasora atera, ez, hemengo lana. Eta benetan eskartzekoa da Korrontzik eta talde guzti hauekin dauen lana, eta guztia izan da Aita Mariri bideratuta. Bueno, eta norberak ere, norbanakoak ere egin dezakegu, 1000 nautikoak hor dituzuelako, eta garrantzitsua dalako, sostengu hori lortzea. Hori da, ez, azkenean, orrialdean daukozu aukera sartzeko, 1000, arropa, eta baita, proiektuak irakurri ezagutu, noraino heltzen diezen, ze beste proiektu bat badaukau Kioseko kanpamentuan, eta horta beste arlo bat pixkata ahaztuta dauena hor, eta hementxe bertan daukau, Europan dauz, eta bertako egoera oso larria da, ez?
ordan pixkat ikusteko nondin orakoa, eta beti daukozu aukera, eremu ezberdinetan lagundu ahal izateko, eta erosita, eta baita, igual, lan txikiak eginda hemen lurretik, ez, bai. Oso ondo, ez duzu ideiarik ere, hurrengoan noiz itsasoratuko zaren pentsatzen dut, hori beste batzuk erabakiko dute tamalez, eta nahiko zenuke lehenbailen izatea, ez da? Bai, ni gustatuko litzaiake, eta ja abendukoa bertan bera utzita, bintzat urtarrila bukaeran Aitamari atera izatea, eta pixka bai, hori ez, nik uste dut gizartean erantzun bat eman behar zaiola bai, ez, hor dago laguntza, horrein gau ekintza pioa, horre erantzun eman behar da, eta hor gauzela, eta guztiok, honen aurka ilaikauen zerbait txikia izan arren, ez? Oso ondo, Izaskun Arriaran izango dugu zuen berri, ea lehenbailen den. Bale, eskerrik asko zeu. Esker.